Gasteiztik datorren artistak egin du irri. Ikusi duenean ze kanpolarrosa den txirri. Katxurri miliputxi eta sudur gorria. Mirri da kaskajo, txikitajo, bihurria. Sagarra mantzana, ikatza karbon. Kuadrillako potoloa dugu, txiribiton. Ez toto pintotxo, ez pintxo. Geltokiko jabea da pepillo eta kitxo. Eskerrik asko! Zer? Iñaki Amandrea, xelebre keritan, zeruan barna dabil, gure tortolikan, aliak kuidauz matelo, kaporak akusai, olko Felipe eta barrebusa trulalai. Iñaki Amandrea, xelebre keritan, zeruan barna dabil, gure tortolikan, aliak kuidauz matelo, kaporak akusai, olko Felipe eta barrebusa trulalai. Bueno, nahikoa. Argi dago Matixa, mundu guzti hau, gozatzera etorri dela bai txirri, bai mirri eta bai txiribitonekin. Bai, beraz, guazen hemendik eta ea gure dizkidei ongietorri beroa ematen diozuen. Guazen. Denoi arratsaldeon! ¡Queso moñoño xamalda! Mirri eta txiribiton, orain egingo dugun kantua erabakitzeko, zergatik ez dugu jolas bat egiten. Ui, jolasa! Niri Bai. izugarri gustatzen zaizkit jolasak etxidora! Jolasa. Txidon, nola izena du gure izebasarrak? Maulio, Tomasa! Tira, Beti pikatzen du? Mirri eta txiribiton, jolasa egingo dugu. Jolasa, señorekin txibiton! Jolasa, nola izena du gure izebasarrak? Tomasa! Mirri eta txiribiton, egingo dugu jolasa bai ala. Ui, bai, jolasa, txibiton. Jolasa, txibiton, nola izena du gure izebasarrak? Tomasa! Mira, egingo dugu jolasa, baina ez hain arriskutsua, Mirri eta txiribiton. Begira, oso erreza da. Nik hitz bat esango dizuet, eta zuek hitz horrekin rima egiten duen beste bat erantzun beharko didazu. Ados? Ea, nik esaten badut tata, zuek? Monsieur Patata! Nik esaten badut tete, zuek? Mister Metete! Nik esaten badut titi, zuek? Ontzirripi! Nik esaten badut toto? Toto Pintotxo! Beraz argi dago ze kantatuko dugun Toto Pintotxo! Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larru despistatua. Iaufa la birula birulena, iaufa la birula birula. Iaufa la birula birulena, iaufa la birula birula. Toto Pintotxo Bilbo aldera, zijoan bada trenean. Txartela eske etorri zaio trenetako inspektorea. Kapritxo hau xulatu nahi duzu, Pintotxo ardasiak. Toto Pintotxo ez da ez deitu dute polizia. Toto Pintotxo ez da txatxua, baina larru despistatua.
pistatua, jaufa la birula birulena, jaufa la birula birula, jaufa la birula birulena, jaufa la birula birula. Bibote dun ertzain lodikote bat, etorri da instantean. Txakurriaz, resfestarako, xabiltza Ferminetan. Ertzainak autoritate handiaz, atera dio karnetan. Abona horri, musuaren bat, demozioa diota. Toto pinto txusta txatxua, baide larrun despistatua. Jaufa la birula birulena, jaufa la birula birula, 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 jaufa! Kaixo, ñoñostiarrak! Hori da dena, ez dira zue ganorazko ongi etorria eman behar, Itxusti esan dezuzut? Oso gehi, baniri bosta xola, badakizue zer, torreta bat egingo dut hemen. Hemen, justu geltoki honetan, torreta bat, eta aurrerantzean, hau, ez da kursala izango ez, hau, kakursala izango da! Hiru! Lau! Eta... bost! Ai, ze polita! Porru egin da nator. Benetan ze gogorra den txirri estudiosoaren bizimodua. Hartu atxeden pixka bat eta isildu zaitelden goz! Txolakeriak besterik ez dituzu esaten eta. Hori egingo dut, atxeden hartu eta gero-gerokoa. Ui, barkatu nahi gabe izan da. Jaso, oraintxe, bertan. Jaso, nire torreta. Txerri, badakizu zer, atxilotuta zaude. Bai, bomba, atxilotuta. Atxilotuta zaude, barura, atxilotuta. Askatu! Askatu! Deno! Askatu! Askatu! Ixo! Ixo! Zure erruz, berriz ere lanean hasi beharko dut.
Berriz ere lanean, egun guztian lanean, lan, eta lan, eta lan. Ixo, bat, bi, hiru, lau, eta bost, motoreta, gora kakusairen torreta. Apenas zaizuen, aspertzen nahi naiz, futbol partido bat antolatuko dugu, Eta ni noski irabaza izango naiz, eta zuek galtzaile, Ondo da, kakanarru, pasa, baloia. Mirri Ronaldinho, eraso bizia! Kakotas, jokaldi aldrebe xamarra atera zaiten, lasai. Bai. Mirri, atxilotuta zaude. Atxilotuta. Ixo! Eta bost, listo, listo. Kontuz raketa horrekin, potolon, Kontuz raketa horrekin, Atxilotuta zaude. Ixo! Pepixo! Bai. Mugitu ipurdia oraintxe bertan eta jaso torreta hori zapaburu, oraintxe bertan. Bai. Bat! Bi! Hiru! Lau! Eta bost! Zer, ondo batera zait, ezta? Bueno, behintzat ez duzu lurrera bota. Ba. Txalo zaparra da merezi dut orduan. Boa. Begira, txiribiton parapentean. Non dago txiribiton? Hor, begiratu ondo eta hor konpon. Non dago? Askatu! Txiribiton? Lasai, txirri eta txiribiton! Martxan da ura eta xaboiaren matxina da! Non?
Pura esta cebolla, pura esta cebolla, pura esta cebolla, Mirri eta txiribiton, tokata eta fuga! Mila esker! Zirrizpio, kontutxo bat aitortu behar diate, urrengo kakusa ikusten dudanean, Ipurdian herrian danga ostiko emango zioat eta ilargi daño bidaliko dia. Bai, Mirri, bai. Ai, libertadia zuinen den ederra. Eta ilargia ere bai, Bai, horixe, ilargia amandrea. Ilargia mandrea, zer modu xabiltza, hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, gauez nire ritmoan egizue dantzan. Eguzkia mandrea, zer modu xabiltza, hemen zure azpian, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, eunez nire ritmoan egizue dantzan. Amalur maitea, zer modu xabiltza, hemen zure gainean, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, beti nire ritmoan egizue dantzan. Itxaso laguna, zer modu xabiltza, hemen zure ondoan, nahikoan astuta. Ez darritzekoa, burugabe arroak, beti nire ritmoan egizue dantzan. Natura mandrea, etorri gugana, erromeria bikania eratu duguta. Aibalitzegia, oroitongia da, beti nire ritmoan egizue dantzan. Beti nire ritmoan egizue dantzan. Xavier, Txopin, Xavier, Txopin. kaixo. Gaur ez duk tokatzen kontzertua, jola xabaizik. Hori da, horren zaigu. Jolaza nahi dute. Badakit? Elastikoaren turra. Ui, elastikoaren turra, xe polita. Hau hemen, beste hau hemen. Urrengo dinua jotzen hasten ezenean, Bai. txiribitonek, dantzarionek, kamiseta hartu behar duzue,
aldamenikoari pasa, eta azkenekoak berriro bueltatu beharko luke. Bailasoak lehen da bizi bukatzen badute, irabazle. Baina hori bai, musika dagoenean. Bestela, ezin da ezertxo ere egin. Geldi egon behar da. Musikari gabe, ezin da ezertxo ere egin. Prest. Parekatu. Bi pauso eman dituzu? Kale. Hasi behar duzue. Hoize. Guk ederki indegu ordean. Tramposo. Hasieratik, pauso bat eman duzu musikari gabe. Ea berriro. Kale. Sentitzen dut, tramposa, etorri ona. Oriona! Yopi! Goi irabazle! Yopi! Goi irabazle! Irabazle! Beraz, gero Gero zuek etorriko egingo naiz. duzue Jolas hau Xabierrekin. Gero arte beraz, agur! Txuri, bigarren mailara. Kaixo! Begira, ze negozio interesgarria jarri dudan hementxe, ñoñostiako geltokian. Foto matoia. Laister, nire habilidadeari esker, munduko paparazzi famatuena izango naiz! Argazkiak, merkeak! Postariaren argazkia! Ta! Erizainaren argazkia! Ta! Udaltzainaren argazkia! Ta! Eta suhiltzailea! Baina, zer gertatu da? Baina, suhiltzaile hauek koldarrutxak dira, bai, koldarrutxak! Noski, egun guztia urarekin jolasten pasatzen dute, eta noski, urarekin jolasten azkagariak, suhiltzaileak azkagariak dira, urarekin jolasten dute, ¡Iepa, lambreta! Begira, nolako ordulari moñoño aurkitu dudan. Supermirri mentalistak, zuen aurrean, hipnosi saioa apoteosikoa egingo du. Kontu bakarra falta zait. Voluntario despistatu bat!
Kaixo Mirriz, Uso pasan, ala? Ez, ire kategoriako galeper baten zainok. Txerri, Zer? begira, begira arreta. Nik katakrots esaten dudanean, txakur bihurtuko aiz. Ados? Bai, nik katakrox esan, eta hi olagarrua bihurtuko aiz. Artaburu. Nik katakrots esaten dudanean, txakur bihurtuko aiz. Katakrots! Aleluia, aleluia! Listo. Eta orain, hitzkakoa esaten dudanean, txirri txakurkeriak egiten hasiko da. Katakrots! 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 Ez du inoiz utz egiten, ale. Bihura ditzakur. Txakurra esan diat, Cantinflas. Txalo handi berezi bero, kiskalgarria. Esan Mirri mentalista izugarria bat da, energia mental izugarria daukate, mens sana eta korpore insepulto. Txiribiton! Txiribiton? Tic-tac, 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 tic-tac. Entzun ondo, nik poron-ponpon esaten dudanean, nere neskame bihurtuko aiz. Ados? Babolio! Poron-ponpon! Sarandonga, nos vamos a comer. Sarandonga, Sarandonga, ya en lo alto del puerto. Sarandonga, que mañana es domingo. Sarandonga, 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 yo ya me cansé. Txiribiton, nik estia sarandonga esan, baizik eta poron-ponpon. Poron-ponpon! Txiribiton, neskame,
Oa askar batean eta ekarri bidak aulki bat niri ipurdia bertan apatx goxo jartzeko. Ikusiko duzu, Neskameak aulkiak hartzen didanean, pantxo eseriko naiz. Mesedez, garbitu txukundu aulki hori, bestela nire ipurdi moñoñoa zikindu egingo baita. Mentalista jezarria. Zer, txibidon? Larria? Lasai. Nik sendatuko diat gure mentalista kakanarrua. Eskiduk! Pelas! Guau! Eskarriak zarete! Pelas eta matelas, nire hipnosi saioa xapustu egin didazue. Gaitzer di, bestela Donostiako publikoa purrustak hasiko litzateke, Purrustaka? Bai. Horrela? Xapiekin? Zapiekin. Abutzea ordo nahizue, Bai. Xapitxuriekin eta horrela? Bai. Ba, gure geltokian, xapitxuriak ez dira butxo egiteko erabiltzen, ez da? Besteko erabiltzen ditugu! Xapitxuria! Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Bailazo aldrebesena, mirrik irtena, barreta isekarako badukemena. Zoro txikita biurri, onelakoa da mirri. Txiribitonekin beti, huilanka elkarri. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Zerbait asmatzen bat dugun, berak apurtu. Gozo zenan nahi bat dugun, berak okertu. Inongo gerrasirik ez du, guztiak lokaltzen ditu. Inork nahi badu aspertu, txirririt deitu. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Eguzkita odeiak daude zeruko, mirrita txiribiton munduko. Hauek ezagutu orduko, lasaitasunariuko. Herri honetako inor, ez aspertuko. Zapizuri honekin jolasten gera, orain alde batera, gero bestera. Zapizuria aurrera, zapizuria atzera, zapizuri honekin jolasten gera. Donosti puzkarra botatxizpon! Donosti puzkarra botatxizpon! Sí.
hemen dago berriz ere munduko paparazzirik famatuena. Gora, kakusaien foto, matoia! Lo, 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 lo. Pepitxo! Zapitori honekin jolasten gen. Ai bala! Ze maravilla! Eseri lasai eta ikusiko duzu argazki merkea aterako dizu Pepitxo. Bai, eseri bai, baina nola? Eta non? Eta non aterako da argazki hori? Eta batez ere, guapo aterako nahi? Baina, zu tonto kompletoa zara. Hombre, eseri begira, eseri horrela, eta jarri irribartxu, hola, eta ikusiko duzu, oso guapo atako zea, bai, guapo. Bai, kakusai, zu ere oso guapo aterako zara. Paparazzi maltzurren tirania! Gora Pepitxo eta Kitxo! Makinari ergela eta publiko nazkantea. Ez dira zue berriro urpegira barrerik egingo, sekuladuz, berriro etorriko naiz eta ikusiko duzue, ñoñortia nakabare. Aztera goaz. Dena prest, sorte hon. Ai, pauso bat. Ai ama. Berriro hasi behar duzue. Berriro, hasieratik. Azkeneko aldiz, ai ama. Alderantziz. Ongi? Hori da, lasai. Entzun, pauso bakar bat eman du. Ongi? Hori da? Pauso bakarra. Ui. Bat. Ui.
Zorionak, oso ondo zure. Zorionak, oso ondo, fenomeno. Zorionak guztiei. etorri! Hogeita bigarren mendera! Laizter iritsiko da munduaren amaiera! Eta guztiok zulo beltz batean sartuko gara bai! Humorerik gabe, musikarik gabe, reala hirugarren mailan! Baina batez ere, pailazorik gabe! Begira! Begira! Hogeita bigarren mendeko zulo beltzean, gauza guztiak desagertu egingo dira. Esfumatu! Blop! Hogeita bigarren mendeko zulo beltza marabillosoa izango da. Adibidez, txirri horteroa ez da existituko. Ale, hop! Nazkagarria zara, eta zure kantua patetikoa da. Alde mendik, ospa. Bai. Gaizki hasi gara bai, baina ez da berriro gertatuko. Ez, hogeita bigarren mendeko zulo beltza fantastikoa izango da! Adibidez, txirri horteroa eta mirri zapaburua betirako desagertuko dira. Ale, hop! Kokorrokoko Donostia! Eta zuen abestiek botagurea ematen dute. Alde mendik, aire! Oso gaizki hasi gara, desastre bai, oso gaizki. Baina eskerrak, kakusai handia ez den inoiz kokiltzen! Bai! Hogeita bigarren mendeko zulo beltza
estratosferikoa izango da. Adibidez, txirri horteroa, mirri zapaburua eta txiribiton potoloa pikutara joango dira. Ale, hop! Sagarra manzana, ikatza karbon, mujer Andrea eta hombre gizon. Xanti, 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 txiribi, txiribitero. Xanti, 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 txiribi, txiribiton. Uah! Cucurrucu, cucú! Cucurrucu, cucú! Cucurrucu, cucú! Kaka, kakitas eta kakotas. 22. mendea, ez da hain mendea, eta zulo beltza, ez da hain beltza. Baina gutxienez, 22. mendeko zulo beltzean, pintxo txakurra torranteak ez du zaunka egingo. Ale, hop! Pincho, gure txakurra daka. Pincho, bere izena du. Pincho, gure txakurra daka. Pincho, bere izena du. Txuri beltza da, ez du koska egiten, begi bat pizten du jolastu nahi badu. Txuri Uah! Blop! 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 Eta blop! Martxa honetan, ez naiz 22. mendera bizirik iritsiko, ez? Ez du merezi. Seguru, etorkizunean ere neska horteroek dantzan jarraituko dutela. Osongi egiten duzulako, mugitu besoak olatuak bezala. Suave, suave, Matixa, hasi dantzatzen! Gora neska raperoak! Intxortzaten datoz, karpusain maltzurra, usoin mazko berria, ez da elizudurra, tximaluzte zikina, txotxolo babua, burruztero zitala, mozolo kaikua. Intxortzaten datoz, karpusain maltzurra, usoin aztagarria, ez da elizudurra, tximaluzte zikina, txotxolo babua, burruztero zitala, mozolo kaikua. ¡Ale, mentidero! ¡Ale! Pikutara 22. mendea, eta pikutara zulo beltzak, eta pikutara txirri horteroa, eta pikutara mirri kakanarrua, eta pikutara txiribiton potoloa eta txarlot, eta pirritx eta porrotx eta bazterkiton, eta pikutara ñoñostia! Pikutara! Ze, ez duzue txorradaren bat, abestu behar. Ez
kakuzain ez, akabatu dira kantu guztiak, orain, gora Euskal Erromeria! Erromeria, Erromeria, Euskal Erromeria, Erromeria, Tira, eskerrik asko Donostia! Eskerrik asko! Bueno, kuadrilla, azkenean dena ondo atera da, ezta? Ondo! Eskerrak, horrela, laster itzuliko gara geltoki dotore honetara. Baina orain guk zorionez beste txoko batzuk alaitzera joan behar dugu. Hori da, eta bitartean, txintxu bili maripili, gero arte Bonaparte, eta agur Makarzur! Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi bere bizarrakin. Arrantzalea naizta, ez dauka dirurik, hiru alaba dauzkat, ezkondu beharrik. Laugarren asemea, kapote zarrakin, konejuan dirudi bere bizarrakin. Altza